Motor kontuekin jarraituko dugu, Txomin Arana ereinotarra 2015ko Dakarrari begirari da lanean. Aurrekoan bere estreinako parte hartzean 56. postuan amaitu zuen. Aurten moto berriarekin arituko da, Cyril Depre frantziarrarena izandako motoarekin hain zuzen ere. Motoa iritsi zitzaion egunean, Gerardo Puente lankidea Txomin Aranarekin izan zen. Motor berriaz lehiatuko da datorren Dakarren. Iazkoarekin alderatuta hainbat aldaketa ditu. Frantziatik ekarria da Cyril Despresek Brasilen behin ibilitakoa. Motorra berria du, igartzen da. Zarata entzun orduko berehala ohartzen da bat. Karbono zuntza leku askotan jarri dute. Arina eta sendoa da jakina. Babesa behar duten lekuetan, erregaiontzian edota esekiduran batez ere. Esekidura motorra bezala sendoa da. Kilometro asko edozein motako ingurumarietan ongi moldatzeko modukoa. Bizi ibiltzeko modukoa bai, baina sendoa. Txomin motorraz gustura da. Aurten nobeda importantina bai motorra izango da. Pasan urtekoa ez konparaute bintzete kriston aldia da, motorra asko bide da. Itxuraz bintzete, untxe momentu hartu da, untxe zeuekin aproba gotena ez da, baina bintzete lehenengo impresinue, ona, lehenguen aldien desente hobie. Iaz 56. egin zuen. Hasieratik lasai atera zen, arriskua hundirik hartu gabe kilometroak egin eta eskarmentua hartzeko moduan. Bete-betean asmatu zuen. Egunek aurrera egin zuten heinean, Txomin behetik gora ari zen. Azken aldian, sailkapen nagusiko egoerari begiratuz, amaitzea buruan majo errotuta, zenbateraino estutzea komeni zen ongi neurtuz egin zituen azken kilometroak. Hain karrera luzia izen da edo zer pasaulik Dakar baten ez da, bai mekanikamente falla balzu, norberape bai, fizikamente, edo aparte golpere mat hartu, edo zer pasaulik ez da. Nik uste dut dana ondo junezkero, mejora ulikela. Pasan urtien taktika bintzete onaz urte gendun, bastante lasai urten, da urten nik uste dut bardin segidu bidala, egunetik egunera jun, bururik apurtu barik, da tranquila hartu eta holan segiduko guton be. Aurten ere abiatu aurreko asmoak antzera xamarrekoak dira. Hane lehenengo egunien ez da irabazten karrerie eta azkenen arte gonbidan, da nik uste dut lehenengo eta mintze tranquila hartu, gero jungoara aurrera hartzen ez da iba. Takto bie motorrari ez dut probauko hau motorra apenas, ez izorratzeko ez da karrera horretik eta nik uste dut egunetik egunera mejoretan jungoa hila, bintzat hori espero gu, eta holan ikendiko da. Proba Buenos Airesen hasi eta bukatuko da. Tartean, Txile eta Boliviatik pasako dira parte hartzaileak. Atakamako basamortua, Ikikerako jeitxiera famatua, Andeetako bidezidorrak izango dira menuaren osagarri nagusiak. Zaila eta gogorra, beti bezala. Aurten Argentinan hasten gu, Buenos Airesen, da Txiletik pasauko ara, Bolivia, da gero barriro Buenos Airesen amaitxu. Osea que, bueno, nik uste gogorra izango da, Argentinako partide pasan urtin bastante gogorra izan, gero Txile be gogorra izango da, azkenin Dakar bat da, euko deuz eberan egora berak eta politxe izango da. Iaz, ibilbidea oso gogorra izan zen. Beroak triskantza handia eragin zuen. Gidari eta makina askok potxe egin eta ezin izan zuten amaitu. Aurtengoa ez da txantxetakoa izango baina, behar bada iazkoa baino koska bat biguinagoa izango den esperantza du Txominek.